Bueno, kaixo eta ongi etorri hemen bildu zareten guztioi. Justu zilarrezko estaiak ospatu ondoren, pandemiak tartetxua egin behar izatera bultzatu gintuen iazkoan. Eta oraingoan, goera ez normalduan oraindik, baina beste urrats bat egiten dugu oraingoan 26. Zeo aldatu ez bada, gure herriko kirol klubetako eta kirolarien lana izan dalako. Gaur hemen errekonozituko duguna. Eta guztira, urtero moduan 30 sariren bueltan emango ditugu, eta tartian euren tokisa izango dute sari berezixak, euskera sarixak eta sustatzaileen sarixak. Askotxo dira, jakina, kirolarien merituak adina, baina labur aipatuko ditugu ekitaldi xalarregi ez luzatzeko. Kirolen izenak alfabetikoki hartuta ekingo diogu, eta sarixak jasotzerakoan mesedez gelditzu zaitxie pixkatamen eszenari zuan, argazkisa ataratzeko. Eta, bueno, azken orduko bajak eta normala dan moduan egon dira, orduan sarixa jaso behar zeben batzuk ezin dira torri, sarixa mon behar zeben beste batzuk bez, baina, bueno, gauzak daozen moduan, eta, bueno, aleginduko gara, alik eta hobetuen eitzen. Eta hasiko gara atletismoakin, eta sarixa moteko gurekin dagoz, Jokin eta Unaz Amorrosta. Igorren semiak dira. Atleta bezala eman zituen lehenengo urratsak eta 11 urteren ondoren lesio batek lagatzera behartu zuen. Ez zuen amore eman eta Saltxan Diegoetan sartzea erabaki zuen. Deporreko atletismo batzordeko presidentea izan da hainbat urtetan proba asko antolatziaz gain. Erreleboa emateko ordua heldu zaio. Gurekin, Igorra Morrosta. Zorionak. Bueno, oinei rugbixarekin jarraitxuko dugu, eta sarixa emateko gurekin dago Ramon Telleria, gure herriko rugbian izan dugun aitzindarietako bat. Aurtengo saritua lehen taldeko jokalari izan dugu, eta baitxa veteranoenetakoa be, demoraldi honetan 9. osatzen dihardu gure sarituak, goi mailako jokalaria izatiaz gain, erizaina ere bada, ofizioz, eta horregaitxik, goizetan, ospitalian lan eitzen badau, arratzaldetan, badaki taldekide guztiak zaintzea be zer dan, ez da? Gurekin dago eta txalo bero batekin eta makuluta guzti badator, Edurne Vidal! Eskira pasauko gara, eta sarixa emateko gurekin dakagu Oskar Saez, Klub Deportiboko eskibatzordeko kidea. Txiki-txikitatik eta familiaren tradizioari jarraitzuz, eskien gainean ibilida geratu barik saridu nau, panoramika zuriez inguratuta hainbat urtetan. Eta horrela jarraitzen du hainbeste bainte duen kirola praktikatzen. Gaur egun mutrikun bizi badabe, lotura handia izaten jarraitzen du Eibarrekin eta Deporreko eskikoekin. Julen Txakon da gurekin. Bueno, ontxe eskubaloiaren txande izango da, eta saria emateko gurekin dago azken urteotan Eibar eskubaloi taldeko presidente kargoa duen Gaizka Bilbao. Juventud Deportiva Arrate taldeko atezaina izan zen, 8 denboralditan, bilbotarra izatez, baina eibartarra adopzioz, Eibar eskubaloiko kirol zuzendaritzakide dugu, klubeko atezain guztien prestaketan dihardu azken 3 denboraldietan, eta bere eskua nabaritzen da horretan. Eta senior taldeko 2. Entrenatzailea ere,
Bada, sarixa Victor Uriarterentzat izango da. Fobalian sarixa emoteko gurekin dakagu Mikel Larrañaga, Sociedad Deportiva Eibar Fundazioaren presidente ordekoa. Kirolari oso lotua da dugu urrengo protagonista. Fobalian hasi aurretik sasoi batean igeriketan ere jardun zuen eta behin fobaliari ekinez, Genuin Eibar Fobal taldeko jokalari izanik, bere izan da lehen Eibartarra gola sartzen Genuin Liga horretan. Eibar zalea eta Eibar herriaren defendatzaile sutsua, sari hau Iñigo Ugarteburu urentzat izango da. Bueno, gimnasia ritmikoan, sarixa emoteko gurekin dago Miriam Merino, gimnasta handixa, Ipurua klubeko talde teknikoko arduradunetako bat. Euskadiko eta Gipuzkoako txapela jantzi izan ditu seikote horrek, eta hori gutxi balitz, urrezkoa lortu zuen Espainiako koparen lehen fasean eta Euskal Jimian. Naia Argiz, Sara Aranguren, June Heredero, Indira del Pino, Izaro Altuna eta Arrate Baroja izan dira talde hori azken denboraldian osatu dutenak. Errekirolak, sarixa emoteko, gurekin dago Dioni Cortina, Eibarko Euskal Jokoak taldeko ordezkarixa. Gaztia badabe, gorantza etengabe diardu bihurriren semiak. Urtetik urtera ikaragarrizko bilakaeran jarraitzen du eta aurten lortutako txapelek marka guztiak apurtu dituzte. Oporra aurretik urrezko banakako aizkolari txapelketa irabazi zuen ezuste emanez, eta horri ginga jartzeko lehenengo mailako Euskadiko txapela jantzi du. Odei Espeleta da bera. Irutxirruan, sarixa emateko gurekin dago Bitxo Rastigarraga, Azolabergi elkarteko azken urteotako bolari onenetako bat. Azken demoraldia bikaina izan da Azolabergiko ordezkari honentzat, bakarka hainbat sari bereganatu ditu bolari gazte honek, tartean San Andresen, Floreagan eta Barinagan. Taldeka eta bikoteka ere ez du makal jardun eta bigarren izan zen Gipuzkoako eta Euskadiko txapelketetan. Azken lehendakari saria ere irabazi zuen Iruzubietan. Alex Campos da sariduna. Igeriketan, Jose Luis Gorostegi, gaurko ekitaldi horren alma materra dakau sarixa emoteko.
Eibarri Gerizaneko ordezkari veteranoen artean dago aurtengo sariduna. Txikitatik bikain moldatu da taldera, eta bai Gipuzkoa mailan zein Euskal Herrikoan hainbat domina irabazitakoa dugu. Batez be, bere espezialitate kutxunenak izan diren 50 eta 100 metroko bizkarrerako probetan eta distantzia bereko krolean. Elene Oiarzabal da saritua. Juduan, sarixa emoteko, gurekin dago Manu Agirre, Kalamua Klubeko instituzioetako bat urte askoan. Espainiako kopan lortutako emaitzez gain, azken aldian Espainiako txapelketan irabazitako dominek meritu itzela dute, neu uaza modalitateko Gipuzkoako eta Euskadiko txapelduna dugu gaur egun, eta Espainiako kopan eta estatuko finaletan eskuratutako binaka dominak estatuko ordezkaren arteko elitean sartu dute. Iker Martínez da saritua. Jagerreko sarixa emateko gurekin dago Ana Telleria, garapen ekonomikorako zinegotzia. Kirol modalitate berri hau hirugarren ez dugu ekitaldi honetan, Eibarren sortutako Arima Galduak taldeak bultzatuta. Oraingoan, estabarekin lehiatzen duen kirolaria sarituko dugu. Dagoeneko hainbat torneo eta ligetan jokatzen diarduena, tartean Valladolideko Zaius Kopan eta Zaragozako Nazionalean. Irati Joaristi da saritua. Karatean, sarixa emateko gurekin dakagu Ekaitz Juaristi eta Kitxo Euskara Elkarteko presidentia. Veteranoa dugu ekialdetik etorritako kirol modalitateetan, karateka izateaz gain, badaramatza 21 urte klaseak ematen, Bizkaiko Karate Federazioarekin elkarlanean. Espainiako txapelketetan laugarrena izandakoa dugu, taldeka, borroka modalitatean, eta horrez gain, 8. postua ere eskuratu zuen katetan. Rosi Sánchez da bera. Kulturismoan, munduko txapeldun hori sarixa emateko gurekin dago Jon Iraola, Eibarko alkatia. Ikaragarria izan da Eibartar honek, orain dela hilabete bat pasatxo Las Vegasen lortutakoa. Munduko txapela jantzi baitzuen, hain entzuna ez den modalitatean, kulturismo naturalean. Barnean bizitza estilo bat ere daraman kirolean, aurrez Italian lortutako emaitzak albidetu zion profesionalizatea, eta gero txapel hori janztea. Eneko Bat da bera.
mendian sarixa emoteko gurekin dago Jon Aristi, Deporreko mendi batzordeko presidentia. Eibarko Itxurrixak izeneko lana prestatu du azken hilabeteetan, bertan Eibar eta inguruetako iturri, iturburu eta azka guztiak identifikatu, argazki egin eta euren kokapena mapan zehaztu ditu. Klub Deportiboko bazkideak egindako lan guzti hori guztion eskura dago Deporreko mendi batzordearen webgunean. Lan ondixa benetan Javi Txarolak egindakoa. Pilotan sarixa emoteko gurekin dago Ander Azkargorta, Deporreko pilota batzordeko kirol delegatua. Pilotari gaztia da urtengo sariduna. Benjamin, Alebin eta Infantin mailan orain dela urte batzuk San Juan torneoko irabazlea izandakoa. Eta mainako eta urkiko txapelketak ere irabazitakoa dugu. Egun bigarren urteko kadetea dugu eta udaberri torneoan banaka lau eta erdiko final erdietara iritsi zen. Aurtengo saria Ibon Ibarrarentzat da. Orain saskibaloian txanda da, baina saritua eta sarixa emotera etorri behar zirenak ez dira etorri, ezin izan dira etorri, eta bueno, gitxien ez aipatuko ditugu. Bai, beran merituak bai itxatu beharko ditugu, ezta? Bi hamarkadatik gora daramatza herriko saskibaloiaren alde lanean, Katukale taldean hasi, lehenengo jokalari moduan, gero etapa luzea entrenatzaile postuan, eta azken lau denboralditan Eibar saskibaloiaren inguruan 200 kirolari biltzeraino. Taldeak ere 13 ditu gaur egun sekzioak, Iñaki Sánchez Orkajada da instituzio hori eta txalua emango zaigu. Eta silvestismora pasauko gara, sarixa emoteko gurekin dago Pedro Carballo, Eibarko karnabazalea klubeko ordezkarixa. Eibarko karnabazaleak taldeko ordezkari honek ez zuen lehiaketa bakar bat ere galtzen. Saletua handia zen eta asko egiten zuen silvestrismoak indarra hartzeko gure inguruan. Eskua zuen txoriak ezitzen eta ohikoa zen bere ikustea sariak ere jasotzen. Iazko apirilean lagazigun pandemiaren eraginez. Merezi du sari hau Santiago Blancok. Maripaz bere alarguna jasoko du saria. Eskozaren txanda da oin. Sarixa emateko gurekin dago Alberto Ferreiro, kirol modalitate honetan Eibarrera txapel gehien ikarri duena. Jokatzen denbora gutxi daraman arren, egunetik egunera progresio erakusten duten hoietakoa dugu aurtengo saritua. Horrez gain, beti prest dago klubak antolatutako ekitaldietan laguntzeko. Badu etorkizuna joko modalitate honetan eta klubean orain arte erakutsitako espiritua saritu nahi izan diote. Josu Jimenez da urtengo saritua. Tenisera pasako gara oin eta sarixa jasotzeko gurekin dakago berriro Ekaitz Juaristi eta Kitxoko presidentia. Unbe tenis klubean klaseak ematen hasi ziren unetik bertatik erantzun diote bertako planifikazioari eta horrez gain tinko eutxi diote. Eurei esker tenisean jokatzeko gogoa badagola ikusi da.
Naia Blankok, Lorea Gandiagak, Ainhoa Martinek eta Iraia Ibainezek osatzen dute laukotea. Lehenengo biak etorriko dira sarixa jasotzera. Triatloian, sarixa emateko gurekin nago Ibon Martin, Jazz Eibar Triatloi taldearen zuzendaritzako partaidea. Jokatutako proba guztietan eman du maila triatloiari honek, ohikoa bihurtuz goiko postuetako borrokan bera izatea. Bigarren izan zen distantzia erdiko Madrilgo triatloian, 9. distantzia bereko Espainiako duatloi txapelketan, 12. Oñatiko duatloian eta 13. Ibizako triatloian. Txalo bero batekin hartuko dugu, Txomin Osoro! Txakur Krosan, sarixa emoteko gurekin dago Felipe Zamakola, Eibarko Kirol Patronatoko zuzendarixa. Lau urte daramatza kirol horretan, eta hasieran Zeus Txakurrarekin parte hartu bazuen ere, orain dela bide moralditik dester du lagun probetan. Bai korrika eta baita geroago hasitako bizikleta gainean ere. Iaz Euskal Txakur Cross Ligako bigarrenak izan ziren, La Rioja adoptan ligan hirugarrenak eta podio asko zapaldutakoak. Andoni Maio da bera. Txirrindularitzan, sarixa emateko gurekin dugu Galder Lasuen. Gaur egungo Eibar Energia hiria taldeko arduraduna. Gure herriko txirrindulari gazteak Caja Laboral mailotarekin postu bikainak lortu ditu azken denboraldian. Erlojuz kontrako Lierniako proban 3. postua lortu zuen, 5. Di Castilloko udalekoan, 6. Zumarragako hirian eta 8. Seguran. Lehiakortasun saria ere irabazi zuen Gipuzkoako itzulian. Jokin Amorrosta. Waterpoloan sarixa emoteko gurekin dago Iñiko Kortabarria, Urbat Waterpolo Klubeko zuzendaritzako partaidea. Bilakaera bikaina azken urteotan Urbatek daramana, emaitza ezin ikusgarriekin. Azken denboraldian, esaterako, Euskal Herriko Liga eta Kopa bere ganatu zituen gizonezkoen senior taldeak. Eta aurrekoa gutxi balitz, Espainiako txapelketa ere bere ganatu zuen David Txerkiren lehen taldeak. Jakina, ez da urtero lortzen den arrakasta mota. Buxuan, ezin izan dira saria emotera zetorren Ramonkina ez da saritua ere etorri, baina bueno, aipatuko ditugu be. Euro merituak be bai. TAD gimnasioko borrokarako koutsa dugu berau, prestatzaile fisiko izateaz gain, txapeldunak sortzeko eta izateko oso beharrezkoak direlako euren aldamenean izaten diren entrenatzaile eta koutsak, gero eta indar handiagoa dutenak edozein kirolariren bilakaeran. Funtzio hori bete du Eibarko Buxuan,
eta Sarisa eta txalo bero bat emango txau, nahiz eta bera hemen ez egon, Teresa Barradorentzat. Bagoia zaurrera eta xakian Sarisa moteko Jon Arana, Deporreko xake batzordeko kidea dakago hemen. Xake eskolako arrobitik gora egin duen jokalaria dugu aurtengo saritua. Azken urteotan, esaterako, Deporreko xake taldearekin partu du hainbat lehiaketatan. Gipuzkoako mailako txapelketetan ere aritu da, azken aldian eta horrez gain, Deporreko lehen taldeko jokalaria da gaur egun. Aurtengo saria Lander Rajarentzat izango da. Sustapenaren saria emateko, gurekin dago Ana Telleria garapen ekonomikorako zinegotzisa. Gogotik diardu enpresa honek, azken urte hauetan, kirolaren alde egiten, aurten batez ere, Eibar Eskubaloiko babesle nagusiena dugu, taldeak lortzen diarduen emaitza paregabetan, ezinbesteko laguntzailea bera ere. Grupo Mekalberentza da Sarisa eta Amaia Alkoba taldearen zuzendariak jasoko dau sari hori. Azkeneko Sarisak emango ditugu, euskera Sarisakin hasiko gara, eta Sarisa emoteko berri etorko da Ekaitz Juaristi eta Kitxoko presidentia. Eredugarria izan da bere jarduna euskararen alde, oharrak eta informazioa euskaraz bialdiz. Azpe pilota enpresan inplikatuta, ondo jakindu euskarari bere tokia eskaintzen eta hori komunikabideok badakigoa apreziatzen. Eskerrak eman nahi dizkiogu bere aleginaren gatik. Gurekin dugu beraz, ondo merezitako Sarisa jasotzeko, Ibon Arakiztain. Barkatu kosta zuen, baina eskertza txikitxo bat etxia nahi dut, beti ez da aukera hau izaten oholtza honetara igotzen, ez? Eta, bueno, aprobetxan got. Ene, oso laburra izango naiz, eh? Bueno, eskerrik asko, ilusio asko motezta, sari hau jasotzeak, baina era berian, larri iruditzen jata, ez? Baina, bueno, ja, jaso dutenez, eskerrik asko da hori. Eta maitzeko, bueno, gaur ez da eguna, mezu pesimistak emateko, baino gure hizkuntza zahar honek denon laguntza behar du. Aita naizen honetan, sari hau nire alaben esparrura zuzendu nahi dut. Nora, usue eta zuen adinekoak zareten ume, nerabe edo gazteok, gu gure garaian egin genuen erronkaren ardura hartu eta mesedez arrotasunez zabaldu. Amaitzeko, liburutegiko arratoiak bezala jarduten dan Jose Luis Gorostegi, ezin dut ahaztu. 11 aldizkaritan sartuta diarduen pertsonai eskutua da, baina horrelako ekitaldiak aurrera ateratzen ezinbestekoa den gizakumea da. Eta orain zoritxarrez gurekin ez dauden Fernando Muñoz Goren eta Koldo Mitxelena lagunen aipamena egin gabe ezin ez joan. Eskerrik asko zuei ere. Bai, neupe motzian, eh?
Ba, bueno, dana dakizue zelako bi urte pasatun, isa bi urte zelakoa pasatu ditugun, baina, bueno, posa ematen dago behintzat, kirol zarixak ospatu izanak, eta hainbeste jende elkarrekin ikustia, be? Azken aldizian ez da tokatzen, da posa ematen dago. Baina, esan biharra dago, elkartian ez gabizela egoera oso honian, eta garai latzak eta gogorrak dira. Eskerronan nahi dut zaudun ban, Eibarko herritarrai, porque euren babesa izan da ikaragarrixa, eta eskatzen duen bakarra da, erakundien aldetik, herritarren maila berdinean egotia bintzat. Hoxe bakarrik, orduan. Ibonek esan da moduan, ba bueno, horri helduta pixkat, ez diala pena egunak eta urtia ondo amaitxu, hobeto hasi, da eutzi bizi poza. Bueno, heldu da sari berez isa emoteko momentua. Bere kirolian ibilbide ezin bikainago egin due daben ari sari isa emateko, gurekin dakagu Jon Iraola, Eibarko alkatia. Eibarren be, zorionez, igartzen da aurrerapena emakumezkoen kirolian. Azken aldiotan gainera, Eibar rugby taldeak estatuko lau onenen artean dihardu borrokatzen. Talde horretan pisu handia du, taldean 15 urte daramatzan jokalari saiatu eta bikain honek, selekzio guztietatik deitu dute eta gazteenentzako ere eredu paregabea da. Amaiur Maio jokalari bikaina. Ba. Bueno, enaiz larrei luzatuko ni bez. Bueno, eskerrik asko dan hori da saritu eri zorionak. Bueno, badakizue rugbixan aritzia ez dela erresa. Ez da hasten daun kirol bada, kirol minoritario bat eta emakume izan da are gitxi hau. Ta bueno, asko eskertzen dugu, ez, onduan darenak bat alekidiak, familitza eta badao ba familixan alako fan soro bat, beti atzetik handatorrela, eta bueno, sekula ez dut dela larrei eskertu, ez? Bide honetan laguntzia, eta honekin eskertzen nahi notan. Eskerrik asko aitzi, torri! Ba, bueno, nire partez ez deiz asko luzatuko eguardion guztioi. Niretzat plazer bat da, beti bezala ekitaldi honetan eta kitxok antolatzen duen ekitaldi honetan egotea, beraz, denik eta behin eskerrak ematea nahi dizkiote eta kitxori lan, hau, ekitaldi hau antolatzeko egiten duen lanagatik, beraz, eskerrik asko, urtero egiten duzuen lan paregabea da. Bueno, argi daukagu hemen gaudenok behintzat Eibarren kirolari ezin hobeak dauzkagula. Emaitzak oso onak izaten ari dira, beraz horrela jarraitzera animatzen zaituztet guztioi eta sarituak izan zareten guztioi bene-benetan zorionak. Eta, bueno, ba, besterik ez, datorren urtean bebai hemen ikusiko gara, ziur nago horretaz, eta bueno, urte berrion guztioi zaindu mesedez eta ondo izan.
Bueno, itxatu nahiko neuke aurrengo sarixak Ester Galarzan lekuko hartu dabela beste artista handi batek, Rosa Etxabe, Markinako artista gaindako lanak dia zela eta bueno, ba, hitz horrek nahi nitxuan auki, berantzako. Bueno, eta betiko ohiturekin jarraitzeko, ona hemen pare bat gonbidapen. Aurten San Silvestre proba Isolatik Eibarko karietara eramango dabe, Asier Cuevas zirkuituari bi buelta emateko. 5 kilometro horiei Deporren parean ekingo zaie arratsaldeko postetan. Eta aurretikan omenaldia egingo zaio Olimpiadetan izan den Odei Jainagari. Probaren amaieran erremerixa izango da Kezka Dantza taldearen eskutik. Eta urte berrixari agur dotoria itzeko, urkora egotzia be ez da txarto egongo, goiko aire garbiaz gozatzeko, Klub Deportiboko mendi batzordeak aukera ematen du goizeko 9:00 Deporparen elkartu eta urkora igotzeko. Urko puntan 10:30 egingo dute ohiko argazki ofiziala. Urte berri hondan hori eta eskerrik asko.